Kaixo, Classroomen sartzen bagara, hau da horri nagusia eta hauek dira atalak. Hemen sakatzen badugu, agertzen dira alde batetik, irakasle bezala ditudan gelak, eta hemen egiteke dauden tareak. Hau da, zuzendu gabe ditudan tarea guztiak. Azpian agertzen dira ikasle bezala ditudan gelak, eta hemen egiteke tareak. Beherago, artxibatutako ikasgelak. Zuzen, ezin duzu ezabatu gela bat, artxibatu behar duzu. Eta artxibatu ondoren, hemen dago, eta hemendik bai nahi baduzu ezabatu gela hori. Artxibatzea gomendagarria da horri nagusian, ez izateko pasaden ikasturteko gelak adibidez. Eta ondo dago artxibatzea ere berreskuratzeko materiala. Bukatzeko atal honekin, hemen azpian ezarpenak daude. Eta hemendik kudeatzen ditugu batez ere jakinarazpenak. Zoratzen bazara hainbeste mezuekin, desgaitu eta korreora ez aizu ezer ailegatuko. Beraz, hemen dago horri nagusia. Eta hemen daude ezarpen batzuk. Gela bateko 3 puntutxoetan sakatzen badugu, aukera batzuk daude. Lehenengoa, mugitzeko hemendik. Adibidez, lehenengo gela izateko. Edo, azkena. Hemen dago. Beste aukera batzuk. Aldatzeko izena eta ezaugarriak. Bikoizteko gela. Begira, hemen dago. Kopiatzen dira gaiak, teoria, tareak, baina iruzkinak eta ikasleen zerrenda ez da kopiatzen. Eta azken aukera, lehen ikusi dugun bezala, artxibatzeko da. Hauek dira horri nagusiko ezaugarri garrantzitsuenak. Gela batean sartzen bagara, ikusiko ditugu ezarpenak hurrengo bideotutorialean. Eskerrik asko!